Antes muerta que sencilla, esate ere bai, ezta? Eskauziaten zure estiloa definitzeko, Joseba. Bai, eta erakutsi zuen argazia nola junitzen, alformara? Bai, ikusitan neuke, ikusitan neuke, bai. Batzutan pixka mozorrotit egia eta bakizu gora etortze geha, ezta? Eman beharren dau pixkat, espektakulo ire. Galdetu ziaten, zure estilokatik, eta hitz batekin definitzeko. Hitz batekin definitzeko. Bai. Eta, bueno, nik galderoi prestau gabe neuken, eta ondorengo okurritu zitzaian esatea, zure estiloa, Joseba, freskoa. Freskoa da, mai. Ire balazki bezala, Estiloan freskotasuna, ondo, eskerrik asko. Freskotasuna barrutik daramagun zerbait da. Ondo. Eta badiru diztuk badamakizula freskotasune. Zuk nola definituko zenuke zure estiloa? Nere estiloa? Egin, nahiko silvestria nauni. Eta egun berezitan, guztai zaitek berezi jartziare bai, baina normalia nahiko arrunta nauk, Ni oinutzi txankletakin da txandalakin ibiltzen hau neguan, bai. Oso ondo, ala behar do. Erosotasuna gustatzen egia esan. Antes muerta que sencilla, esate ere bai, ezta? Dudipe. Ni hortik anua gehiago, pixka eta hor batzutan... Nik ustez baietz. Nire aitan ikustean ni baino gehiago, gela, alde hortatikan ni baino. Ni pixkat silvestre hona guztia baietz.